temporaren altzoan, etenik gabe doan, mundu honen antzera. Irakana oroituz, etorkizuna mestuz, beti noa aurrera. Gabon Bilbo! Izaber Usurbildi! Rock.
soja. Nire kantua, nire duda, bizta. Bueno, lehenengo eta behin, plazerra gaur hemen jotzia, zuen aurrian. Ez er espero gabe finalian gaude, eta bueno, beti eskertzea holako rekonozimentu bat, guztako kristona da. Urrengo kanta, bigarren diskoan dago, Ariak izena du, eta hitzak Beñat Gaztelumendiena dira. Ia gustatzen zaizuen. Zerbait esan nahi dizut baina nola ez darria askatu nahi dut baina nola nola hitzen ordez harri
harriak dauzkada, harriak baino Urrengo kantakin bagoaz, gure 20 minutuak beteta, disfrutatu indeu, olakotan zaila da pixkat igual disfrutatzea, baina disfrutatu indeu. Eta bueno, eskerrik asko denoi, eta urrengo kantakin agurtze geha. Puntzitzaigun lagun bat indako kanta da, eta kanta honek ezin zun faltatu.
gure gaurko aukeraketa hontan. Eskerrik asko benetan, Bilbo. Arraizan